Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia, Jesus jaiko gizona, zuri gure bizia, hartu gure jardona, gogeraren guztia. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenide maiteok, presta dezagun geure anima, geure bihotza, Eukaristionetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Zure bihotzonari umilki otoitzka gaude jauna, egizu penitentziak garbiturik eta maitasun egintzek lagundurik, iraun dezagula beti leial zeure aginduetan, Pasko jaietarako zintzo presta gaitezen. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Irteera liburutik. Egun haietan jauna honela mintzatu zitzaio Moisesi. Jaitsi zaitez menditik, pekatu egin baitu Egiptotik atera zenuen zeure herriak. Laizterrazko okertu dira agindu nien bidetik. Zekor irudia egin dute, eta haren aurrean auzpestu eta opariak eskaini dizkiote, esanez, hau da zure jainkoa Israel, Egiptotik atera zintuena. Jaunak esan zion gainera. Ikusten dut herri hau burugo gordela. Uztazu bada, nere haserrea horien aurka zutu eta zuntzitu egingo ditut. Eta zugandik herri handi bat zorraraziko dut. Moisesek ordea honela otoitz egin zion jaunari, bere jainkoari. Jauna, nolatan jarriko zara bada haserre zutan, haina ahalmena handiz eta esku indartsuz, Egiptotik atera zenuen zeure herri honen aurka? Ara zer esango lukeen Egiptoarrek? Asmo txarrez atera zituen jainkoak, mendietan hilarazteko asmoz, lur azaletik ezabatzeko. Urrun ezazu zeure haserre zumina, eta egizu atzera zeure herriari egin diozun mehatxutik. Gogora itzazu zeure zerbitzariak, Abraham, Isaac eta Israel, eta zeure buruagatik haiei egin zenien sinau. Zuen ondorengoak, zeruko izarrak bezain ugari egingo ditut, eta egingo dizuedan lurralde hau guztia, betiko ondaretzat emango dizuet. Hala, jaunak atzera egin zuen, bere herriari egindako mehatxutik. Jaunak esana. Oroitu gutaz jauna, zure herriaganako onginaiagatik. Oroitu gutaz jauna,
zure herriaganako onginaiagatik. Zekorra egin zuten Orepen mendian, metal urtuzko irudiaren aurrean auspeztu ziren. Beren ospetsat zeukaten jainkoaren ordez, belarra jaten duen zekorraren irudia jarri zuten. Oroitu gutaz jauna, zeure herriaganako onginaiagatik. Ahaztu egin ziren jainkoaz, bere salbatzaileaz, Egipton gauza ikusgarriak egin zituenaz, Kanen lurraldean egintza harrigarriak eta itsasogorrian ikaragarriak egin zituenaz. Oroitu gutaz jauna, zure herriaganako onginaiagatik. Prest zegoen jainkoa haiek suntsitzeko, Moises bere aukeratuagatik izan ez balitz. Tartean sartu eta jainkoaren aurrean jarri zen, haren haserre hondatzailea baretzeko. Oroitu gutaz jauna, zeure herriaganako onginaiagatik. Zure hitza jauna, espiritu eta bizi dira. Hain maite izan zuen jainkoak mundua, bere seme bakarra eman baitzion. Harengan sinesten dutenak betiko bizia du. Zure hitza jauna, espiritu eta bizi dira. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien judu agintariek, nik neure buruaren alde egingo banu aitormen, nire aitormenak ez luke balioko. Beste batek du nire alde aitormen egiten, eta jakin badaki hark nire alde egiten duen aitormenak balio duela. Zuek mandatariak bidali zenizkioten Juan bataiatzaileari, eta hark aitormen egin zion egiari. Ez dut hau esaten inongo gizakiaren aitormen beharrik dudalako, zuek salba zaitezten baizik. Juan bataiatzailea argi, zuzi piztua eta dizdiratxua zen, eta zuek, alditxo batez, post hartu nahi izan zenuten haren argiaz. Baina nik badut Juanen aitormena baino hobeagorik. Nik betetzeko aita eman dizkidan egintzak, nire egintzek egiten dute aitormen nire alde, eta aitak bidali nauela frogatzen. Bidali nauen aitak berak ere egiten du aitormen nire alde. Baina zuek ez duzue inoiz haren mintzorik aditu. Ez haren aurpegirik ikusi, eta haren hitzak ere ez du zuen baitan lekurik, hark bidaliangan ez sinisteak erakusten duen bezala. Aztertzen dituzue liburu santuak, betiko bizi haietan aurkituko duzuelakoan, eta horiek dute, hain zuzen nire alde aitormen egiten. Hala ere ez duzuen igana etorri nahi, betiko bizia izateko. Ez dut gizakiaren gandik aintzarik onartzen, baina ongi ezagutzen zaituztet eta badakit ez duzuela jainkoa maite. Ni neure aitaren izenean etorri naiz, baina zuek ez nauzue onartu. Noizbait, bere izenean etorriko balitz, ura bai, onartuko zenukete. Nola sinez dezakezue zuek elkarren gandik onartzen baduzue aintza, eta jainkoa bakarraren gandik datorren aintza ez badizue axola. Ez uste izan aitaren aurrean nik salatuko zaituztedanik. Bada salatuko zaituzten norbait, Moises bera, zuen itxaropen duzuena. Izan ere, Moisesi sinitxiko bat zenidote, niri ere sinitxiko zenidakete.
Nitaz idatzi baitzuen ark, baina ark idatzia sinisten ez baduzue, nola sinistuko duzue nik esana? Jaunak esana? Gaurko evangelioa erakusten digu gaur gure munduan bizi dugun errealitate handi bat. Gaurko evangelioa esaten digu ez konformatu gauza handiarekin, baizik eta zure esku dagoen gauzakin konformatu eta listo. Ez konformatu jainkoa maitatzeaz, baizik eta neure burua maitatzearekin nahiko dut. Ez konformatu jainkoa goratzeaz, ez. Nik ditudan gauza goratzen baldin baditut, nahiko. Eta hola guaz, Zaltzen ditugu geure balio handiak eta erosten ditugu txarkeri asko. Eta zenbat ikusi dezakegu hori geure bizitzan, ez? Eta nik neure bizitzan helburu handiak baldin baditut, jangoikoari esker eta jangoikoaren laguntzarekin iritsiko naiz. Baina helburu txikiak edo helburu ertainak baldin baditut, iritsiko naiz neire inderrakin, baina azez tristea besteetara iristeko ahalmena baldin badut. Eta hori da zerbait guri pasatzezaguna, ez? Zein da minimoa? Eta horta juten geha. Eta minimoa irutzezagu maksimoa dala. Minimoa Elizak esaten du igandetan meseta jutea. Haizu, ni juten naiz meseta, Bai, minimoa egiten dezu orduan, ez. Ni juten naiz eta horrekin nahiko. Ufa. La mediocridad es lo que habla hoy Jesucristo en el Evangelio. Nos conformamos con lo simple, con lo medio, cuando nuestra meta y nuestra alma aspira a mucho más, Pues un ejemplo simple, ¿no? Antes nuestros abuelos, mis abuelos, es un ejemplo simple que denota una significación más profunda, No me cojáis. Mis abuelos han comido angulas, ¿sí? Algo que era aquel entonces algo asequible, hoy no es nada asequible, ¿no? Hoy que nos conformamos con las gulas, con el sucedáneo, con lo mediocre. Antes nos conformábamos con un buen pan de leña, con una buena fermentación, con un buen amasado. Hoy nos conformamos con el pan de la gasolinera. Y todos nos vamos así. Antes nos conformamos, pues ¿qué es lo que nos pasa, no? Ahora todo el mundo, ¿a dónde va? A comprar las cosas, ¿no? A dónde se compran las cosas baratas, mediocres. Antes ibas a la ferretería a comprar cosas, ahora vamos a donde ya sabemos y no lo tengo que decir. Y eso es lo que hacemos en nuestra vida, conformarnos con lo mínimo. Y en la vida espiritual también. Y que vayamos a una tienda o a otra tienda no tiene mucha trascendencia, pero que en nuestra vida espiritual interior nos conformemos con lo mínimo sí que tiene trascendencia.
porque con aquello con lo que nos conformemos es la vida de mediocridad que llevaremos. Y nosotros no estamos, El Señor no ha derramado su sangre y Dios no ha mandado a su Hijo al mundo para que nosotros llevemos una vida mediocre. No, sino para que aspiremos a mucho en nuestra vida. Nuestra vida vale la sangre de Cristo, la muerte de Cristo, su resurrección. No aspiremos a la mediocridad, sino a una vida profunda, a una vida de santidad, a una vida de grandes valores, a una vida de profundas raíces. A eso tenemos que aspirar. Ese es nuestro llamado. Jesusen hitza entzunik, egin dezaizkigun eskariak beraren hitzaren izenean aita jaingoikoari. Garizuman etengabe entzuten ari garen deia, ez dezaiegula kristauon entzun gogor egin. Eska dezaiegu jaunari. Gauza materialak, agintea, atseginkeria edota erosekeria zazijankotzat hartu dituztenek, suma dezatele jangoikoak egiazko askatasunera dei egiten diela. Eska dezaiegu jaunari. Eman dezaizkiegula apai zerbitzurako bokaziodunak, Moisesen eta era berean Jesusen antzera. Jaingoikoaren hitza oiukatu eta denon alde otoitz egin dezaten. Eska dezaiegu jaunari. Jaingoikoaren hitz gizon egin den Jesus onartu eta haren antzeko eginez, presta gaitezela Pasko misterioa barne-barnetik bizitzeko. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Edeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun hogi hau, lurra indarrak eta gizakiren lanak sortua, hau xengo zegu, betiko zurinaren hogi. Edeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakiren lanak sortua, hau xengo zegu, betiko zurinaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Egizu jauna, egizu jainko guztiduna, geure sakrifizioa izan den eskaintza honek, indar gaitzala beti geure aulerian, eta gorde gaiz guztietatik, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari, egoki dabai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu, jainko guztidun beti ere korrei Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zeure fededunak harima garbiturik, zuri esker posez doaz urtero Pasko misterioetara, otoitz gehiago eginez, eta elkar maiteago izanez. Bizi berria ematen dieten sakramentuak hartuta, jangoikoaren seme alaben grazia betera hel daitezen. Horregatik engero eta goi angeroekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin zeure intzari goratzarre hau, beti eta beti abesten dio. Santu, santu, santua, Iden guztien jainko jauna, zer ororak beterik dauzka zure diztira. Osana, zeru goie
Bedekatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeroko jendetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu egarduek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire, oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza ezkeintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palkezkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen dugun, Sebastian. Eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure arpegeren argitan. Errukizak zikigorren gu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure edizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gurugunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan zendo, betiko zurinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaioz elizari pakea, eman batasuna, errege bizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, munduko pekatua, emaiguzu bakea. Hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak.
Jauna, bihurtu Señor, zure etxean sartzeko, baina zantzazu bat eta sendatuko naiz. Ona bidot eztia, egiazko ogia. Zeurik aketxia, gure hartzain ona, ta egilea, aitarik maitena, zeru emailea. Ona bidot eztia, egiazko ogia. Zerutik aketxia, Ostian zaudela, degu zinezten, zeruan bezala, orgu maitatzen. Ona bildotz eztia, egiazko ogia, zerutik daketxia, jainko maitea. Egin dezagun otoitz. Hartu dugun sakramentuak garbi gaitzala jauna, eta maiezu zeure zerbitzariei erru guztitik libre gelditzea, kontzientziaren pixu astunak larri daudenak, zerutar laguntza beteaz postu daitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, hoi jainko, zugan uste onduten babesa zarena, bedeinkatu, zaindu, salbatu, eta presta ezazu zeure herria. Emaiozu zeure grazia, bekatutik askaturik eta etxaia garaiturik, zeure maitasunean iraundezan beti. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta bedeinkaz itzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Undurretan, eskerrak eman, jainkoare, guztietan digota, honegin gore, eskerrak eman, zerulurretan, eskerra jainkoari, menderen mendetan. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte, eta orain, 8:00 hitzaren topakizuna daukagu hemen parrokian. Jaune lagun, bihar elkarrik usten dugu, arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.